Bale, poligonoak egingo ditugu, poligonoak daude, nik hemen daukat agerian, kutsa tresna ditzen da marra, bai? Eta hemen barruan ere bai dituzue poligonak, ez? Hemen marra barruan agertzen den hau, edo kanpotik atera baduzue widgetetik, widget menutik, gauza bera da, bale? Hemen dago, marra. Bale, orduan hemen 3 hauek ikusiko ditugu. Bale, daukagu poligono erregularrak egiteko, ez? Orduan, poligono erregularrak, zentrua eta zirkunferentzia, erradioa aktibatuta, bale? Orduan, ditzen da erradioa, zergatik poligono erregularran zirkunskribatu daitekelako, ez? Orduan, erradioa, horran, bale? Zehaztu puntu bat edo zein, bai? Neurri zehatz bat ez ditu, neurriak ez dituzten, bai, zuek egin behar duzu klik, bale? Orduan, leku zehatz baten egin nahi baduzu, zirkunferentzia baten barruan, bale, nengo igual zirkunferentzia egin, ez? Adibidez, zirkunferentzia egin, eta orain honen barruan zirkunskribatu, bai? Egin nahi dut, hau. Zentru aukeratzeko, zein da? Zentrua, ez? Bai? Klik egiten dut hor. Bale, hau, aktibatuta badago, bai? Klik egin dut hor, eta orain kentzen dut. Eta orain, igual nahi dut, perimetro honen gainean, ez? Klik egin, orduan beste aktibatzen dut, bai? Entitate honen gainean. Eta nahi izango banu zerbait zehatza, igual hemen prestatu behar duzu zuzen laguntzaile bat edo zerbait, ez? Bai? Edo gero biratu. Ere bai, bale? Orduan hori neurri zehatz bat nahi baduzue, igual lehenengo zirkunferentzia egin. Bale, hemen apotema. Apotema zen distantzia hau, ez? Gauza bera, komando lerroa, zehaztu zentrua, eta kasu honetan apoteman, bai, jar dezakegu igual nahi duzu horizontala edo horrela posizioa, ez? Esan dakoa nahiko bazen dute zen posizio zehatz baten, lehenengo hainbaten lerro laguntzaile egin edo hainbat lerro. Orduan, horizontala nahiko baduzu, behitu, posizio horretan. Ez, nahi dut horrela, ez? Bai? Imaginatu laukila dela. Hemen nahiko duzuena. Orduan esan aldiozu. Nahi dut lauki horizontal bat, edo vertikala, edo nahi duzuna, ez? Hemen aldatzen dira aldeak. Ez dakit esan dudan honetan. Orduan, apotema. Hori nahi dut, vertikala eta izatea, posizionetan nahi dudalako, eta klik egiten dut, lehen esan dakoa, neurri zehatz bat nahi badugu, laguntzailea jarri beharko dugu. Bai? Hori apotemarekin. Eta beste gauza bat da, aldea ematen badigute. Aktibatzen dugu, da, aldearen neurria jakinda, kantitatea, igual hektagono bat nahi dugu. Nahi dut hemendik, eta aldea, koordenatuekin, ez? Zer nahi dugu? Barra, arroba, eta igual nahi dugu aldea 30 izatea, eta, ez? 0, koordenatuen bidez, ez? Hemendik neurtzen ari da 30 izan, eta 0 vertikalki, ez? Venga. Ui, ze txikitzu egin da. Hemen duzue, orduan poligonoak egiteko hori. Zer gertatzen da gero? Poligonetan ondo egiten du. Ez hemen lauki bat egiten baduzu, ez dakit probatu duzu, laukia egiten, gero laukia ez ditu aldeak egiten usten, baina poligonoa egiten baduzu, dozein gauza, imaginatu hau egin duzu eta gero nahi duzu aldeak apurtu dezakezu, tresnak, eraldatu, eta zer den badiozu, apurtu, orain hori da. Poligonoa izatea batzutan komeni zaigu, eta batzutan komeni zaigu zuzen izatea.